Entzute alda? Hau, pixkat inkomodua da, hola mairi gabeta, esan denik, baina... Aurrena, eskerrik asko, badakite batzuk hemendika, baina beste batzuk estreminetik jarraitzen nahi diala, eta gaurren azaldu behar dizugunan ingurunen informazioa zabaltzeko prestatu zeatelako, eskerrik asko, beti bezala, ez? Eta hasiko naiz igual aurkezpenak egiten, alde batetik handuzkagu lau udalerritako alkatek, hasiko naiz Aia, Jonander Azpiroz, orden alfabetiko ningoet, Ataun, Martin Aramendi, Oiartzun, Joana Mendiburu eta Iker Zubeldia Zegamatik, ezta? Eta agurra edo aurkezpena itxekin batea, bai, eskerrik asko ematia, egia da, bereiek gabe ez gendulakon posible izango, antolatu degun hau antolatzia, ez? Orduan, prestutasun horregatik eskerrik asko, eta baita ere, aurkezpena Miguel Zeberiorena, ez? Eta Inkarnatuseko orkestakoen zuzendaria, eta pixka bat guzti hau musikan bezala dana harmonizatzen laguntzen, aize eguna, ez da? Lagunduko diguna. Agerraldi honek helburu nagusi bat dauka, ez? Eta da, Parke Naturalen egunaren ekimen hau aurkeztia, baina pixka-pixkat haratago juneiko genduke, egun horiek aurkezteakin batera, natur ingurune daukaten garrantzia eta baitare baloren jartzia izango litzake, pixkat helburua, ez? Gipuzkoa oso lurralde txikila da, jende asko bizigea, dentsitate handia daukau, oso lurralde hiritartua da, eta nik ustet, naturgunek horretxegatikan, baita ere interes gehiago edo garrantzi gehiago hartzen dutela, ez? Parke Naturale Gipuzkoan 15% baino gehiago suposatzen du, baina Parke Naturalak dauzkagu 4, Aiako Harriak, Aizkorri Aratz, Aralar eta Pagoeta. Baina baita ere esan behar da, naturguneak ez dirala Parke Naturala bakarrik, hortikan haratago baita ere badauzkagula biotopoak, badauzkagu zuhaiz berezia baita ere, eta gero Natura 2000 sarean ere badauzkagu konservazio bereziko eremuk, ez? Beraz, Parke Naturalaren 15% dira, baina naturgunean nolabait esateko, oraindikan eta azalerea gehiago hartzen dute. Eta beti esaten dugu, baina garrantzitsua zatikan da, biodibertsitate ikuspegitik, aisialdirako daukaten garrantzia, bertan mendiko jarduera eta mendiko abeltzantza garatzen dalakon baita ere, ekosistema osasungarrien mantenumenturako gune egoki dialako, eta azken baten giza ongizatearen sustapenerako leku paregabe dialako, ez? Eta horretik esaten dugu, arreta berezi bat merezi dutela gune hauek, lurralde oreka berdea eta jasangarritasuna bermatzen dutelako, ez? Eta askotan komentatzen dugu, jasangarritasunaz hitz egiten nahi geanen, ez gehala bakarrik ingurumenaz hitz egiten nahi, ingurumenaren jasangarritasunaz, baita ere jasangarritasun ekonomikoaz eta baita ere jasangarritasun sozialaz hitz egiten ari gara, ezta? Aigea hitz egiten nekazaritzaz, aigea hitz egiten abiltzantzaz, aigea hitz egiten basa bizitza, aigea hitz egiten landaretzaz, ez? Eta horrek, lehen esan detan bezala, guzti horrek, harmoni horrek, guzti horrek gizartearen osasunean bere ekarpena egiten du, ez? Eta hori esan da, Parke Naturalen egun hauek helburu hori jarraitzen dute, ez? Guzti hori, balio guzti horiek eta garrantzi guzti horiek gizarteari jakinaraztea eta kontzientzia aragotzea. Euskaraz askotan esaten da, hemen bertsolari batean baukagu eta ez dakit ezagutu maitatu eta zaindu, ez? Aurrena ezagutu inberdiala gauzak, gero balorean jartzeko maitatzeko eta maitatzen baldin baditugu, gero zaintzeko beste interes baten eukitzen dela, ez?
Eta horrekin batea guk askotan komentatzen dugu, nekazaritza eta ingurunearen zaintza txanpon berdinaren bi aldea diala, ez? Ezin ditugula Gipuzkoan mintzaten, hau ez dela Amazonasa, ez? Hemen beti egon dela jardueraren eta konservazioaren eta biodibertsitatearen arteko uztarketa bat, ez? Eta horretik esaten dugu, balorean jartzen ditugu baita ere, baserriak, balorean jarri dugu baita ere, goiko larren irekierak, ez, maietzan batean eta egin dianak, mendiko larreak eta guzti horri eskerren zaintzen dialako, ez? Azken baten, simbiosi bat, nolabait esateko, ez? Eta simbiosi hori da ekimen honekin aurkeztu nahi dana, ez? 4 egunetako jardunaldik edo 4 egun izango dira, parke naturalen egunak izendatu ditugun hauek. Eta pixka baten ekimena nola izango da, lehendabizi parke naturaletan antolatuko dian irteerak batzuk izango dira, leku baten elkartuko ginateke, ordu bete ingurukoen ibilbidetxo batean izango litzake, puntu hortara iristen geanean, alde batetikan, leku ezagutzeaz aparte, aberean eta hartaldeen funtzionamentuaren erakustaldi baten egingo litzateke. Baita ere, basafauna berreskuratzeko zentroko kideek, hemen urnitan daukagunen basabizi zentroko kideek, pixka bat, basabizik ze paper jokatzen duen biodibertsitatean eta natura zainketan eta azalpenak emango ditu, kirolarekin eta pixkat lotu nahi dira egun hauek, palankari erakustaldi batzuk eta eginez, eta gero harmonia, ez? Guzti horren harmonia musikarekin eta inkarnatusek olako 4 instrumenturekin, ez? Gero zalantzaiko galdera baldin badago bakoitzari galdetuko jozue, baina 4 instrumentu horrekin, ez? Alako musika ekitaldi batzuk antolatuko dira, ez? Egunak maiatzan 26an hasiko ginake, Aiako harritan, ekainan 2an Aizkorri eta Aratz, eta ekainan 8an Pagoetan, eta ekainan 16an bukatzeko Aralarren. Doako autobus bat zerbitzua jarriko genduke, eta autobus zerbitzua nahi duenak hori bai komuniko litzake izena ematia Gipuzkoa Natura webgunean. Eta hoxe da nire aldetik esateko neukana, ni berriz eskerrik asko, benetan, aurreneko aldia da antolatzen deguna, ikusiko da, jendearen erantzuna eta ze izaten da, baina, pixkate, gure Gipuzkoa ikusi arazteko ez dela bakarrikan, bailaran nazional bateko errepidea eta autopistana, baizik eta hor gorare badagola natura, badagola bizitza, eta hori ezagutzea ematia, ez? Eta hoxe, nire aldetikan, zerbait baldin badukazue galdetu, edo nahi bezala beste dozeini, hemen gauden hori, eta... Gaztelaniaz laburpentsu bat inalo dozun galdetzestie. Es la primera vez que celebramos el Día de los Parques Naturales de Guipúzcoa. Yo, en primer lugar, quería agradecer a los 4 alcaldes de los 4 parques naturales donde se va a organizar la salida de este evento, digamos. Agradecer también a Tincarnatus, a su director Miguel Cederio. Y un poco lo que se trata es de, además de dar a conocer las actividades que vamos a celebrar durante estos 4 días, que van a ser el día 26 de mayo, 2 de junio, el 8 de junio y el 16 de junio, en los parques naturales de Aiako Harria, Pagoeta, Aralar y Aizkorri Aratz, además de
dar a conocer un poco esta iniciativa y estas actividades, lo que se pretende con esta actuación es poner un valor un poco en los parques naturales y los espacios naturales que tenemos en Guipúzcoa, que, como lo decía en euskera, además de los parques naturales, también tenemos los biotopos, tenemos los árboles singulares y en la Red Natura 2000 tenemos las ZEC, que son las zonas de especial conservación, ¿no? Decía que al final Guipúzcoa es un territorio muy pequeño, con muchísimos habitantes, una alta densidad de población, un territorio muy urbanizado y que por eso mismo también estos espacios naturales cobran un especial interés, ¿no? Y comentaba que, bueno, al final no solamente se trata de una sostenibilidad medioambiental, sino que se trata de una combinación entre la sostenibilidad medioambiental, la social y la económica. Siempre decimos que en estos espacios naturales siempre ha habido actividad económica, la agricultura, la ganadería, el pastoreo, y que esa simbiosis, ¿no?, esa armonía entre esas tres sostenibilidades, digamos, es lo que queremos remarcar, ¿no? Y nada, un poco que la agricultura y la ganadería y la conservación del medio ambiente son las dos caras de la misma moneda. Es otro de los mensajes que queríamos poner en valor. Y nada, que estéis todos invitados a estos días, que se va a poner un autobús gratuito, que van a ser una actividad de un par de horas más o menos en cada parque natural, y que estéis invitados. Eta ez dakit, zuek zerbait jantzi nahi baldin baduzue. Inbertsio bat Lorea, besteik? Egunon, eta plazera da, hemen alkate Andre eta jaunekin egotia, eta aldundiko ordezkariekin. Egia esan, gutzako, gure orkestantzako, privilegioa da, hainbeste urte olako ekintzetan aitu ondoren, olako onarpen bat edo jasotzia, ez? Azkenean badakigu orkestakin 29 urte, baino mendien jotzen, aurten 25 urte egitu, ez? Eta zergatik ibiltzea nolako gauzak egiten, noski, maite deulako inguru naturalean ibiltzea, lotura handia daukaulako, musika eta artea naturan iteak eskaintzen dulako beste dimensio bat, bai entzuten dudantzat eta bai sortzen dudantzat ere. Eta gero ziozun bezala ere desoreka ikaragarria daulako ekimen kultural eta sozialetan hiriburu, N bat eta autopista eta herri txikin artean, ez? Eta egia esan, desoreka hori gainea gainditzen oso zaila da, azkenean ardatz nagusioetatik kanpoa dauden baliabidek oso mugatu dira, ez? Baina bestalde batetik hitz egiten dugu diversifikazioaz eta hola, bai ekonomikoa eta bai kulturala edo turistikoa edo. Eta, hortan gure haritxoa jartzen saiatu dira urte guztietan, eta beraz horrengatik berriz esaten dut, guretzat badala ore bat, olako onarpen bat izatea, eta olako proiektu berri bateako gure presentzia eskatu izan, ez? Eta hori dalata saiatuko gera, gure eskaintzare eskatzen zaigun maila hartan erantzuteko moduko izatea, ez? Hortarako orkesta zatitu dugu, hainbat zati txikitan, banakako, lauko, bosteko eta talde desberdinetan, eta egun bakoitzean emango dugun programa eta edukiak diferenteak izango dira. Hau da, parke bakoitzari joanak naturgune oso desberdin bat eta aberasgarri bat ikusteko aukera izango du, eta gure emanaldiari dagokionez ere jasoko duna erabat osagarria izango da, diferentia izango da. Baten bajen musika izan diteke, bestean kubako edo karibeko musika, bestean euskal musika edo bestela zeltiar musikaz. Saiatuko ere kolore oso desberdinak erakusten, leku oso
erakargarritan, zeia hori antolatu dago, bisitatu ditugu, aukeratu ditugu gune bakoitzean leku ikusgarri eta entzuteko ere oparonak dianak, eta nik uste jendea, ohituta ez dagoen jendeak harridura sartuko dula, eta aurreneko adi joanak saietuko dula errepika egiten, eta ohituta dagoena gure emanaldietara, seguru ere erakarriko dutela emanaldiek ez. Eta bukatzeko ere, azpimarratu, lau igande horien ostian, guk ospatuko dula, mendian egin ohi dugun solstizioko kontzertua, udara hasierako kontzertua, 25. aldiz, Ernio Zabal azpian, ere naturgune privilegiatu batean, eta hortara ere jendea gonbidatu nahi dugu, festa hundi izatea, eta, hoxe, eskarrik asko, gu gonbidatu izanagatik. Miguel, galdera bat dekogu Onda Zerotik, aber erderaz esan albadozun kola zer el repertorio de los conciertos. Es un honor que esta nueva idea, esta nueva propuesta cultural, natural, social que se proponen en este momento haya contado con nuestra presencia, puesto que en nuestra orquesta, si algo tiene de singular es que llevamos 25 años trabajando en medios naturales más que en medios de ciudades y de grandes escenarios, que también lo hemos hecho. Y lo digo esto porque, hace 25 años empezamos a celebrar el concierto del solsticio, también en un paraje natural, bajo la sierra de Ernio y Ernio Zabal. Y los últimos 5 años llevamos haciendo conciertos y eventos, yo creo que bastante importantes, con el proyecto Urmuga a lo largo de toda Euskal Herria, ¿no? Entonces, el que se haya contado con nosotros parece que tiene ese sentido y puedo decir que los parajes que se han escogido para hacer esta fiesta de los parques naturales son muy singulares, muy complementarios y realmente hermosos. Creo que la gente que nos conoce intentará acudir a estos eventos porque saben que la música y el arte en el medio natural crece exponencialmente, porque no tiene nada que ver tanto para el oyente como para el ejecutante. Y por ello lo que hemos intentado hemos dividido la orquesta en diferentes secciones de una persona, de 4, de 5, en diferentes formatos, y vamos a ofrecer también un repertorio variado que será complementario y diferente en cada uno de los eventos. Y habrá desde la música más pura de Bach hasta Euskal Música, música celta, música del Caribe, música de muchos y muy variados estilos y procedencias. Con lo cual creo que también el que no nos haya escuchado nunca, si está interesado y aparece en el primero de los enclaves a finales de mayo, pues seguro que intentará repetir, porque vuelvo a repetir, lo nuestro es variado, lo que vamos a ofrecer, y vamos a intentar que sea agradable y bonito, pero los enclaves todos son hermosos y hemos intentado que en cada parque natural el sitio donde se va a desarrollar nuestra actividad y las restantes actividades también sean sitios especialmente escogidos, atractivos, bonitos y de una complementariedad muy grande, ¿no? Entonces yo creo que es una idea fantástica y que funcionará seguro perfectamente. Ahora dependemos un poquito o mucho del tiempo climático, pero bueno, esto es así y esto es una de las cosas, de los aditivos que le hacen más atractivo aún, porque bueno, pues esa incertidumbre pues tiene su aquello también. Entonces, bueno, pues invitar a todos y agradecer a la Foro Aldundia esta invitación tan generosa.